Kaixo eta ongi etorriak guztioi gaurkoan Nafarroako sagardogileen elkartean txotx denboraldiari hasiera emanen zaio eta gu aldatzera etorri gara Martitxonea sagardotegira eta bertan ikusi duzuen bezala izanen da zer ikusia badakizue txotx denboraldiari hasiera emateko personai bereziren bat ekarri izanen dute gu sekretua mantentzen dugu eta bitartean gozatu gaurko erreportaiarekin. Txotx irekiera gainean dugu eta gu ere nola ez Nafarroako sagardogileen txotx irekiera etorri gara eta nirekin Inaxio Begiristain dut, Martitxonea sagardotegiko nagusia eta alaxe da ez, Inaxio zuek Nafarroako sagardogileen elkarteak beti ere sagardotegi bateri dagokio urtero txotx irekiera egitea eta urten zuei tokatzen zaizu ez? Bai, esan duzu bezala, urtero aldatzen dio, sagardotegiti batetik bestera, eta urten gure etxea tokatua, bai. Ikusentzuleak jakiteko, Nafarroako sagardogileen elkartean zenbat sagardotegi zaudete, edo zeintzuk zaudete? Naparran badago 6 sagardo egileak. Beroten baditugu bi, Txaseneko Borda eta Betxeneko Borda, gero aldatzen Martitxonea, Lekunberrin Tokialai, eta gero Lesakan Larraldea, eta Lekarotzen Lindurren Borda. Esan behar deuke asoziazioen gaude 5 sagardo egile bat utzi zuen, baino 6 sagardo egile ditugu Naparran. Horrelaxe orduan, Nafarroan bada sagardo azkarki edateko eta zuen kasuan, aurten ja, urtarriaren 13, txotx irekiera geroxo eginen da, baina zer suposatzen du beti ere etxean tokatzen delikan txotx irekiera hori, zuek ja, egia esan esperientzik ozkora baduzu, sagardogintzan, ja urte kuadrilla bat, ez? Bai, ja 5. aldiz indila da, eta egun politia izateie ez, urduri pixkat, urduritasuna, zeate jendiek etortzea, eta dastatu behar deu sagardoa, ordu momento politiena esango nuke diela, ez? Beste sagardo egilei dastatuko deu, eta orduan joderoi proba hundie da, eta politia bintzat. Zer segitaragoa duzu antolatua gaurko, ze prestatu zuen? Pues aurten musikaldea jodeu, inaugurazioa eta berritxarra gorka, berritxarra taldekoak izango da aurreneko txotxe ingo duna. Orduan, sagardoa eta musika biek eskutik datoz, dantza egiteko gogoa ematen dute biek, eta sagardo aldetikan, ez dakit, jendeak esaten dut, nolako izango te da urte Nafarroko sagardoa, ze gero dastatuko duguk ere, baina zer esaten aldugu? Bueno, esan leike 2 sagardo mota desberdine ditula, ez, daukaula. Bat Frantziko saharrakin intakoa eta bestea hemengo saharrakin desberdina bia, baino irikiko deu batekin, kolore, lasto kolorekoa, horiska horre daka, oso afruta hue, karboniko oso ongi daue, eta pega, arrastroa usten du basoa, esan nahi du korputza eta estruktura daukatela, aber gustatzen zaio jendei. Zuen kasuan, Martitxonea sagardotegian, txotxirekera gaur hasten duzue, eta noiz arte luzatzen duzue denboraldia? Pues gaur maiatza bat arte guk, batzuk aste santu pasa ondoren izteue, beste batzuk igual maiatza ikitzeue, baina gu maiatzan batian ja itxi egiten dio. Sagardo hona egiteko sagarra behar dugu, eta sagarraren kasuan urte guztiak ez dire berdinak izaten, da urtengoan pixkot hankamotz geratu da sagarraldetik. Bai, joan den urteen oso urte politia izan zen, ia 100 Nafarrako sagarrakin egin sagardoa, baina urten eskas izan da kosetxak, ez, orduan kanpotik importatu behar, baina kalitatezko sagarra iritsi da, eta nik uste kalitatezko sagardoa ditugula. Zuek berezi izan duzue, pixkot kanpoko sagarrakin eta bertakokin odan elkartu egin duzue? Ez, dauke batzu Goierri aldekoa kupelan batzun eta frantsesa ekarritakoa bestean, baina, hoi fermentatu ondoren gero nastu dezakezu bat besteekin. Oseak, 2 mota desberdine, baina gero indezakezu trasiegoa eta nastu xalda. Sagardoa atea gauza askiona da, goxua, baina jatekoa laguntzari gabe, beti ere tripa betetakin, ez? Sagardotegiko menua, beti ere arrakasta izaten duena eta hobeto ez ikutze hori, ez? Ez gu bintzat beti jartzen diu berdine, bakailaue tortille, txuletoia,
eta gero postreak, ez, gazta, membrilloa eta intxaurrek, ez, hori da gure menua eta ez dio bateatzen hortik, ez, gatzakin, sagardoa, puntu bat hartzezue, eta gero postrekin, goxokin, sagardoa berdine, markatzeu beste saporeak, ez, orduan hor dau jolasak. Eta jendea gustura etortzen da, eta errepikatzen du, eta seinale ona. Bai, jendea importantea da, jendei sensaziona lortzea hortarako, maitemendu pixkat eman behar, besterik ez, jendea utzi eta errespetokin eharki biltzen gehazoz, sagardotein. Usten zaitu zure antolaketa lanetan, jendea hurbiltzen ari da, eta espero dugu guztiok ongi pasa izatea, eta denboraldi ona izatea, eskerrik asko. Oso ondo, mila esker zuei etortzeagatik. Ikusten duzuen bezala, Nafarroko sagardogile elkarteak txotx irekiera egiten ari da, eta bertan sagardogile guztia daude, nire alboan Jesus Angel Gartzia, bera Lekarrozko Larraldea, sagardoteiko nagusia, eta bueno, Jesus Angel, ya ha empezado todo, y bueno, un día importante para vosotros también, ¿no? Sí, como todos los años, pues es el primer día de la temporada y pues es muy importante para sacar el producto que tenemos y que se vea. Ya sabemos que Baztán llama mucho la atención, atrae mucha gente, y un Baztán sin sidrería o sin sidra, pues bueno, no faltaría algo siempre, ¿no? Vosotros le dais el punto de la sidra y bueno, un producto de nuestra tierra, y contentos con lo que hacéis también, ¿no? Y la gente a disfrutar. Sí, bueno, siempre hemos trabajado con variedades autóctonas, con la sidra que se hacía en tiempos y que se sigue haciendo. Entonces creo que es un producto del valle y bueno, creemos que por ahí tienen que ir los tiros, con los productos de zona y de corto recorrido, y eso es lo que hay. Las sidrerías de Navarra, pues bueno, están cogiendo su fuerza, al final tienen un buen producto, trabajáis bien y la gente tiene que valorar, ¿no? Siempre se mira un poco hacia Guipúzcoa, hacia esas zonas, pero hay que empezar un poco de casa, valorar y disfrutar con lo que tenemos en casa, ¿no? Bueno, ya se valora, ¿eh? Nosotros estamos abiertos desde el año 93 y pues siempre se ha valorado la sidra de la zona y los productos de la zona siempre se valoran. Se valoran aquí, igual hasta, yo diría que se valoran más la gente de fuera que viene, ¿no? La gente que viene a Baztán, pues bueno, en estas fechas también aprovechará, ¿no? Txotx denbora al día, el hacer txotx en Baztán, en la sidrería de Lecaroz, en la Raldea, pues bueno, hay que aprovechar, ¿no? Las cosas de temporada tienen su fuerza y que siga así, ¿no? Pues esperemos que siga así. Sí. ¿Qué tal ha ido si no la temporada de manzana? Bueno, un poco escasa. Bueno, la manzana ha sido escasa, aparte nos tocaba la becería y ha sido escasa con manzana muy buena porque era de poco zumo, pero era manzana buena con el mosto con bastante cuerpo. Pero bueno, hemos conseguido traer manzana de la Baja Navarra, que estamos mugando con variedades autóctonas también y en ecológico, y entonces con eso hemos completado. Osongi, Jesus Angel, bueno, espero du denboraldi ona izatea, jende asko ibiltzea, eta jarraitu lanean orain arte bezala. Mila esker. Vale, zuri. Hemen jarraitzen dugu sagardotegian, instanten Nafarroko sagardogileen elkarteak txotx irekira eginen dio aurtengo denboraldiari, eta nirekin artista batzuk, Gorka, Galder eta David. Eta bueno, badakizue beraiek berritxarrak taldeko kideak dire. Gorka hemen dugu behar bada, arpegi gehiago jartzen duena taldeari, baina talde bat denek osatzen dute, eta zuentzako gaur egun handia ere, ez? Gaur txotx irekiera zuek egin duzue, eta bueno, ez dakit, kontzertu baino aurretik izaten diren nervio antzekoak? Bueno, igual gehiago, musika jotzen da ohituta gaude, hau beste zerbait da, baina bai, egia esan, ore txiki bat da, eta ni larraundar bezala gainera, ilusio egiten du, ez? Hola, txotxe, Nafarroko sagardogileen txotx irekirak, eta bueno, gero datorren ere bazkaltzeko hori gustatzen zaigu, bai. Aldatzen gaude, eta bueno, egia esan aldatz, ni lehenbiziko aldiz iritsi naiz, eta errepikatuko dutela, seguro, herri txikia bere xarma du ere, ez? Bai, hemen asko dago ikusteko, egia esan gu lekun berri neoten gehiago, baina tarteka ibiltzen gara inguruko herritatik, eta egia esan pena merezi du. Ez da lehenengo aldia etortzen gana honea, hemen ibilia gara sagardotegi hontan, eta gustua etortzen gara. Zuek behar bada arpegi, zerbeza, edale, gehiago arpegia duzu, baina sagardoa bertako dugu, eta sagardoa daten duzu gustore ere, ez? Bai, jartzen diguten edaten dugu, egia esan da, baina bai, igual garagardoa askoz gehiago maite dugu, baina sagardoa gaur edango dugu, bai.
Negu giroa dugu ere kanpoan, ez? Azkenean lurra ari du, sagardotegi goxotasuna bada bertan, eta goxotasuna zuen jarriko duzuen, ez? Giroa, azkenen musika jotzen duzutelikan dantzaiteko giroa jartzen duzue, eta gaur ere sagardoaren laguntzaz, musika pixo batekin dantzan igual, ez? Bueno, instrumenturik ez du ekarri, baina nik uste hori, ez? Gastronomia eta musika beti ondo irala hor nahiko gertu, eta guri nasketa hori gustatzen zaigu, ez? Berez, iaz egin genuela zerbeza artesanal bat, eta behar bada planteatu beharko dugu, gero komentatuko dugu igual sagardoen bat ateatzeko, edo. Ongi. Eta eguneko galdera izanen da, nori tokatu zain kotxe hartzea, ez? Azkenean, badaki olako egunetan danak disfrutatu nahi dugu, edo handikan dadokin zozketatu beharko duzue. Bueno, azkenen gu nahiko arrebesak, bata Bilbotik, ni Irundarra, bera Lekunberritik ere, así que eta Pau beramenditik, beraz kotxea gila denak hartu behar izan dugu. Beraz, edan txotx pare bat eta gero txuletari. Bueno, ongi da, osasuntxu ordu, ezakite kontzertu aldetik handagoen lasai xamarra egongo zarete edo? Bueno, gaude gira bukaeran edo, ez? Horren daukagu, Frantzira goaz atorren astean, eta horren gira maiera ingo dugu Madriden Riviera nahiko areto handia eta berezia, eta guretzako kontzertu nahiko importantea, eta horrekin bukatuko dugu 2 urteko ibilaldi luze bat, eta beste proiektu batzutan pentsatzen da. Baina orduan ere Madriden, sagardo botil batekin, eta pixo bat sagardoa dastatuz amaiera ematen duzuen, topa egiten duzuen izandako arrakastagatik, eta hau, zuen hasiera, ja 20 urte direia jotzen ari zaretela berri txarrakin, baina oraindik geratzen direnak, ez? Gure partetik ere zorionak, guzentzule guztien izenean, eta jarrai dezazuetela egurra ematen, eskerrik asko. Hori, eskerrik asko zuei. Sagardotegi guztietan zerbitzari onak behar dire, eta Martitxonea sagardotegian aldatzen, bertako alaba dugu, Maili, zerbitzari lanetan aitzen zarena, eta hala tokatzen da, ez? Etxeko sagardotegi familiarra dugu, eta horrela, ez? Bai, ni etxeko alaba izanik, aldanatan laundin bar da, así que mentxanago baino, gustoa. Zegira politxe da, eta orduan, gustoa lan itezu. Gaztea zara, baina ikusten duzu ez, ja esperientzia baduzu, eta, aitea eta Mari azkenen sukaldeko lanak, sagastiko lanak, eskuba bota da bazter guztietan, eta zu bat ipagigo zerbitzen dola, ez? Bai, nik hau txikitatik ikusi eta pixkanaka ja gero eta hobeto aigan lan egiten da, orduan, tokatzeana da, denboraldi guzti lanen egongo naiz, eta jazta. Eta nerviostua pixka bat ere, hasiera honekin, ez? Txotxirekira pixka bat nervio puntu bat, ez? Hombre, beti izatea emozionantea, esan ze 5 urtetik behin hola tokatzea gutxi gora bera, eta orduan, zure etxen tokatzeanen, ilusio jaizu. Ongi, disfrutatu eta ongi pasazuek ere, eskerrezko. Eskerrik asko. Nirekin Xabi Torres dugu, bera badakizue, Baztango Jo Alaio kulturtaldeko kidea, eta egia esan Xabi, zuek Nafarroko sagardoien elkarteko txotxi ireki ereatan, zuek ez egotea gauza raro izango zen, zuek parte zarete txotxi ireki erauntakoaz ere, ez? Bai, eta Nafarroako sagardo gintza mugimenduko nolabait parte ere, ez? Eta horren arire, ez dugu sagardotegi bat, hola erekitzen dena, gu alde, ez dakit nola erran, ez dakit folklorikotik edo ikerketaren aldetik, edo historikotik abiltze, musika tresnakin ere, kirikoketakin, baina bat iten dugu azkenean ere interesetan, Nafarroan sagarduan kultura edatzean historio honetan, eta bai, elkarri lotuek abiltzea urtean dana bat, bai. Eta zuek ere Gamioxarrean, arizkunen egiten duzu kirikoketa besta, eta gaur jendeak erlazionatu ezan pixka bat, ingo duzu kirikoketa jo ere? Bai, hoixen, urri aldera egiten dugu kirikoketa besta hau, haunitzei jakingo duzuen bezala, eta gaur tokatzen zaigun lan erresa izanen da, pixka kirikoketak ere hemen paisai honetan, sagartoi honetan leku eukitzea, eta hor gara, kirikoketa jo, eta txalapartakin, eta ziztu eta juntxunakin ere. Eta sagardoa pixka bateateko desitzen ere, ez? Sagardo zale zaitu badakigu. Niko hendik ez dut ez da guri aprobatu ere, eta lehen da biziko hau probatikot. Eta gustora, gogoakin doike. Disfrutatu ongi pasa. Baituzek ere. Nirekin Juan Mari López, bera Lesakako Linjurren borda sagardotegiko nagusia, eta Juan Mari, gaur txotxa, Nafarroan, sagardogile elkarteak gaur hasiera emanen dizu instantin, eta zuretzat ere egun garrantzitsua, ez? Bai, netzako, eta elkartin gauden antzako egun garrantzitsua da
egun honekin hasiera ematen ditugu, eta bueno, propaganda egiten dugu, eta ja buila pixkatekin, eta berremenik aurrera lanin hasten gehan. Zuentzako guain hasten da denboraldia, lan asko egiteko tenorea, sasoia, eta jendeak gozatzeko denboraldia, ez? Neut esan, kanpotik ikusten dugunak, denboraldiko gauza izatekin, desio txioten gara, ja txotxirekera noiz hasi, sagardotegietara joateko dastatzera eta jatera. Bai, azken finean garai bat izaten da, eta orduan garai hortan ikuste, jendia txipa edukitzen duela, eta bai, a ber. Lesaka nola zabiltzate, gaur zuek ere hasiera emanen dizue, gaurko txotxirekera honekin, ez dakit, ze aurrik uspen den, nola da sagardoa pixka, nola da urtengo sagardoa Lesakan Linjoren bordan? Bueno, horten ez da sagarra aukera hundi ez da izan du, orain dela 2 urte sagarra asko izan du zen, aurten gutxiago, eta bueno, bai itxeko sagarra eta goi iparraldetik beste puxka bat ekarri dugu, eta osatu dugu, eta nik uste sagarduak ja pranko etorreia daudela, eta edategona daudela. Eta ez dakite zuek denboraldia asteekin batera, nola ibiltzen zarete asteburuan, ostegunetik aurrera, astez ere? Astege ostegunetan, osteguna ostira larumatetik hande egun guztia. Eta, bueno, generalian guk mendingurutan ditugu sagardotegiak orduan, bueno, asteko lehendabiziko egunetan ez dugu lanik egiten orduan, bueno, asteu gera aldea bai. Eta, bueno, jendea hasia da animatzen, badeko ja deika eta deika ari direla, eta jendeak ilusio izaten du, eta errepikatzen du sagardotegian, eta hori seinal hona izaten da, ez? Azkenen gustora etortzen da sagardotegira eta disfrutatzen du, ez? Bai, dudik ezin ale ematen du. Generalian, beti kliente bere txukin haitzen gara. 180 gehiagintza bere izaten da, kliente bera. Orduan horrek esan edu jendiak, bueno, urteko ekitaldi hartu izaten dula, eta orduan, bueno, lehenbizi mantxo hasten da, esan edo urtarrile otxaila, bueno, nahiko hotz, martxua pirila, oso fetxa honek izaten dira, bai, ja, beruare pixka bagaila hasten du, ez da, oengo oztasun hori ez da, sagarduk etorri jago daude, eta ondo, bai. Noiz arte luzatuko zuen moraldia zuek? Guk urte guztian ere gehi izaten dugu, eta barriketatik edukitzen dugu San Ferminek arte. Mino, lehen esan dugu bezala temporada, maiatza bitarte izaten da. Eta gaurko eguna zu ere, askotan esaten den bezala, barreratik beste aldera, ez? Zu kide zara, sagardo gehien elkarteko kidea, baina txotxo irekiera zure sagardotegien ez suertatzekin, lasaixo, beste puntu bat egitek ikusten da dena, ez? Lasaiago izaten da. Norberi itxien tokatzen denean, bat nervioso egoten da, nahi izaten du alden ongin ateratzea, eta besteen itxian denin, izaten da zea pixka bat, minio gutxiago bai. Songi, Juan Mari, zuek ere zorte hona izan dezazutela, lan asko, eta guztiontzat hona izango bai da hori, sagardotegiak jarraitzen dula bere furia horrekin, da ondo izan, disfrutatu? Eskerrik asko zu ere. Gurekin Martin Monreal dugu, Osasunako entrelatzaile ohia, eta badakizue, Martin oso maitatua da Nafarroan, Nafarrotik kanpo ere, Euskal Herri mailan. Y bueno, Martín, lo que decía, ¿no? Al final, tú eres una persona muy querida por todos, eres una persona que, enseña, demuestra que quiere la tierra y da todo por lo que él ama. En tu caso se ha demostrado claramente en Osasuna y en la vida mismo. Y para ti también la sidería, tiene un punto especial, ¿no? Sí, la verdad es que es un tema que a mí me llama mucho. El año pasado también tuve la oportunidad de iniciar en otra siderería y es un momento bonito, pues eso, con tomar algo nuestro, algo de casa que siempre hay que valorar, que a veces se nos va la mente lejos y en casa tenemos cosas tan maravillosas como la sidra, ¿no? Y en el caso, al igual que en el fútbol, se empieza una temporada y se termina. En la sidería, el choch tiene un comienzo y un final. Y las cosas de temporada del fútbol también, si estuviese todo el año todo lleno de partidos, nos cansaríamos, ¿no? Y las cosas de temporada se disfrutan, ¿no? Sí, son momentos únicos, ¿no? Es un momento único el choch. Es ese momentillo tan bonito y tan nuestro, pues hace que sea un momento emocionante, ¿no? Cuanto menos. Pues muy bien, pues desde aquí también agradecerte a todos los aficionados al fútbol el trabajo que ha realizado y que siga realizando y a disfrutar del día. Eskerrik asko. Gracias a vosotros. Gustora sagardotegian, ez? Bai, gu ja, urte honiz dire etortzen garela sagardotegirat eta egiorran gustora, bai.
emakume eta gizon denak elkartok hemen. Eta, bueno, zuen Xabirekin ondu gara lehenu ere, azaldu digu kirikoketa joko duzuela, eta beti ere sagardotegian giro egokia izaten da neskamutikoak elkarrekin beste izateko, ez? Bai, bueno, egia da, aixe gizon gehiago badagoela hemen emakume baino, bueno, nik uste dut gaur egun ja, bai emakume eta bai gizonek edo zein gune publikotan askatasun osoz parte hartu behar dugula, eta nola ez, hau ere bertzetoki bat da. Horrela, Oianko, disfrutatu besta zuek ere, eta zorionak kulturtaldeari, alaio kulturtaldeari urtero hemen izategatik. Esker mila honitz eta zorionak zei ere, animo! Mila esker etortzeagatik Nafarroako sagardo egileen partetik. Aurtengo inaugurazioak egingo du Berri Txarrak. Guain aurrezku dantzatuko dute honen honore. Berri Txarrak musika jotzen. Nik ere bai hasi nintzen joan dala 22 urte, sagardo mundue. Parean jungea, lan egin ondoren bere frutua jaso du. Eta horregatikan erabaki diu berei sagardo txotx inaugurazio ematea. Orduan, bagoaz, txotx egitea. Txotx! Hau da, urteko sagardo berria. Apa! Txotx! Txotx!
Ikusi duzuen bezala, Nafarroako txotx denboraldiari hasiera eman zaio, eta bueno, badakizue, hemendikan aurrera baduzue denbora, sagardoaz disfrutatu, janaz gozatu eta sagardotegi desberdinetan ibiltzeko. Zueri betiko moduan eskerrak eman eta beste bat arte ondo segi.